Mozal legea beste araudi berri batengatik ordezkatzeko akordio batetara iritsi dira EH Bildu eta Espainiako Gobernua Madrilen. Mertxe Aizpurua eta Jon Iñarrituk gaur goizean Kongresuan eginiko agerraldian azaldu dituzte adostutako aldaketak. Mozal legearekin amaitzeko zintzilik zeuden 4 artikuluen inguruko akordioa hitzartu dugu Gobernuarekin. Herritarren askatasun eta segurtasunari buruzko lege organikoak joan den legealdiko tramitazioan lortutako akordio eta aurrerapen guztiak bere egingo ditu, eta horrez gain gaur aurkeztuko ditugun 4 gaiak ere txertatuko dira lege berrian. Fiskaltzak 14 urteko espetxe zigorra eskatu du Mario López Gernikako saskibaloi taldeko entrenatzaile eta kirol zuzendari ohiarentzat 13 urteko adingabe bati modu jarraituan sexu abusuak egiteagatik jarritako salaketa dela eta. Salaketaren ondotik Espainiako Saskibaloi Federazioak kirol zuzendaritzatik kendu zuen akusatuan. Epaiketa urtarrilaren 14tik 16ra egingo da Bizkaiko auzitegian. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak ukatu egin du GT sindikatuak Euskotrenen egonkortze prozesuan eskatutako hizkuntza gaitasunen inguruko helegitea. Eskatutako euskara maila itun kolektiboan islatuta egonik ezin dela horren aurka egin jakinarazi du auzitegiak. Borrokek ez dute etenik ekialde hurbilean, ostegun goizaldera arte Libano hiriburuaren aurkako erasoak bata bestearen atzetik izan dira, hainbat zauritu eta gutxienez 9 hildako zenbatu dituzte Albazjura auzoko eraikin baten aurkako bonbardaketetan. Arratsalde on guztioi, Mozal legea beste araudi berri batengatik ordezkatzeko akordio bat lortu dute EH Bilduk eta Espainiako Gobernuak. Halaxe jakinarazi dute Madrilen koalizio subiranistako bozeramaile diren Mertxe Aizpurua eta Jon Iñarrituk gaur goizean eginiko prentsa agerraldian. Akordioaren arabera gomazko pilotak erabiltzari utziko dio poliziak eta errespetu faltagatik ezarritako zigorrak irainka aritzagatik, hau da objektibogarriak, izan beharko dira besteak beste. Mozal legearen deusestapenaren alde dauden gainerako alderdiei helarazi die jada EH Bilduk akordioa islatzen duen dokumentua guztiek batera sinatuko dutelakoan. Mozal legearekin amaitzeko zintzilik zeuden 4 artikuluen inguruko akordioa hitzartu dugu Gobernuarekin. Hain justu errespetatu faltak, desobedientzia, gomazko pilotak eta mugan eginiko kanporaketak. Modu honetara, Mozal legearen neurri kaltegarri guztiekin amaituko da eta guzti hori egungo legea ordezkatuko duen lege berri batean jasoko da. Akordio honekin, beraz, orain arte zegoen blokeoa haustea, adosteke zeuden elementu kaltegarrienak ezabatzea eta Mozal legearen amaiera errealitate bilakatzea lortu dugu. Gomazko piloten erabilerarekin amaitzea lortu dugu. Balio eta garrantzia handia duen zerbait da gure herrian, neurri hau gomazko piloten ordez hain kaltegarriak ez diren materialak erabiliko dira aurrerantzean. Euskal gizarteak arlo honetan azken urteotan egindako aldarrikapen nagusietako bat da. Hau eta horrela betetzen dugu horrela aldarrikapen hau. Testua talde guztien eskuetan dago jada eta uste dugu gehiengoak jarrera baikorra duela tramitazioa aurrera eramateko. Gure asmoa, gure nahia aldatu daitela, legea aldatu daitela. On, bilatu egin behar dugu oreka bat eta oreka nik uste dut legearen edo proposamenaren hainbat artikulutan lortzen dela. Beste honetan, buelta bat eman beharko dautzogu ideiari. Erabakitzeko eskubidea aitortzaren aldeko eskaera luzatu zuten atzo Bizkaiko Batzar Nagusiek. Gipuzkoako organu berean pasaden astean onartutako mozio bera plazaratu eta onartu zuten EAJ eta EH Bilduk.
eskatuko duguna, ganbara honetan eskatuko dena da, dagoeneko indarrean estatutuaren garapen osoa, estatutuari kendu zaizkion eskuduntzak eta gaitasunak berreskuratzea, eskuduntza gehiago edukiko dituen estatutu berri bat izatea, nazio aitortza Euskal Herriarentzat, erabakitzeko eskubidearen aldarrikapena eta estatuarekiko aldebikotasunean oinarritutako harreman berri bat ezartzea. Potentea da, adierazpen hau, anbiguedaderik gabekoa eta enplazamendu oso argia da. Ipar Euskal Herrian aske utzi dituzte jendarmeek atzo Hendaian atxilotutako 7 lagunak. Migratzaileei modu antolatuan lagundu izan egotzi zaie azkeneko korrikan Santiago Zubia haiekin gurutzatu izanagatik. Hala ere, Baionako auzitegian deklaratu beharko dute 2025ko urtarrilaren 28an. Pertsonen zirkulazio askea oinarrizko eskubidearen errespetua berresten eta exigitzen dugu. Militanteen jazarpen polizial eta judiziala geldiaraztea eskatzen dugu. Estatu hutsegite baten faltak arintzen baitituzte. Elkartasun hori ez da delitua. Utz diezaiogun harrera herria egunez egun eraikitzen dutena kriminalizatzeari. Mario López Lointek Gernikako teknikarioiaren kontrako auzibideak aurrera jarraitzen du. Iazko abenduan jakin zenaren aurkako salaketa bat zegoela, 13 urteko neska bati sexu abusuak egitea egotzita. Artean, klubeko kirol arduraduna zen. Fiskalaren zigor eskaria iritsi da. 14 urteko espetxe zigorra eskatu du eta 10 urtez biktima bizi den herrira joateko debekua. Beste eskari bat ere egin du. Ahozko epaiketa hastea. Auzia Bizkaiko auzitegiaren esku dago orain eta datozen asteetan akusazio partikularrak eta defentsak beren idatziak aurkeztu beharko dituzte. Edo zein eraso eta batez be sexua. Osasungintza alorrean Opa Herri Plataformek Lakuako gobernuari Osakidetzaren diagnostiko erreala egitea eskatu diote, baita eragile guztiekin elkarrizketa bideratzea ere. Osasun sailburuari bilera bat ere eskatu diogu duela lau aste eta oraindik ez dugu erantzun izan. Opa, osasun publikoaren aldeko herri plataformak gonbidapenak izan ez duen moduan, egungo osasun egoerak eragiten dien beste kolektibo batzuk ere ez dira izan deituak. Pentsiodunak, feministak, egoitzeko familiarrak, erabiltzaileak, udalak eta abar.
Euskotrenen egonkortze prozesuan ezarritako hizkuntza eskakizunak bere horretan jarraituko dute. Halaxe jakinarazi du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak UGTek aurkeztutako helegitea ukatu ostean. UGT sindikatuak Euskotreneko hizkuntza eskakizunen kontra jarritako helegitea ukatu du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi nagusiak. Hala jakinarazi du elak oharbidez izan ere auzitegiak ebatzi du hizkuntza eskakizun horiek itun kolektiboan jasota daudela eta beraz ezin dela horien aurka egin. Beste modu batean esan da, enpresak legea behar bezala aplikatu du. Halaber epaiak dio UGTek hitzarmenaren sinatzaile ere badela, baita Euskara Batzordeko partaidere, ondorioz, negoziazio kolektiboan ontzat emandako irizpideak epaitegietan inpugnatzea egozten dio, hortaz, ez du demanda aurkezteko zilegitasunik. UGTren euskararen eta gaztelaniaren ezagutzak parekatzearen aurkako obsesioak sindikatuak defendatutako aurreko posizioekin kontraesanak sortu dituela dioelak eta gaineratu agerian utzi duela sindikatuaren involuzioa. Euskotreneko hitzarmen kolektiboaren 50. artikuluak zehazten dituela lanpostu bakoitzarako hizkuntza eskakizunak gogoratu du sindikatuak eta horren arabera eskatu du euskarazko B2 maila Euskotrenek hautaketa probetan. Euskarak bizi duen egoera kontuan hartuta, ELA sindikatuak negoziazio kolektiboaren balioa azpimarratu nahi izan du, hori delako euskara eta euskaldunon eskubideak bermatzeko tresna, eta zentzu berean, negoziazio kolektiboa indartu eta euskara planak bultzatzen jarraituko du, gehien bat sektore publikoan. Labek bere aldetik positiboki baloratu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren epaia, baina ez duela euskararen aurkako oldarraldiaren norabidea aldatuko dio. Kontuan izan behar dugu, oldarraldi judizialean kokatu diren orain arteko beste epaiak ez bezala, oraingo epai hau ez dela sartzen hizkuntza eskakizunen zilegitasunaren aferan. Ez administrazioen euskalduntzean nolako izan beharko lukeen ebazten. Ez du horren aldeko iritzirik ematen. Ondorioz, epai honek ez du oldarraldiaren norabidea aldatuko. Euskararen aurka etorriko diren balizko epai berriei aurre egin eta normalizazio osoa erdiesteko neurri juridikoak hartzera dei egin du LAB sindikatuak. EHUk genero indarkeriaren aurkako espedientea ireki dio sare sozialetan hitz matxista, homofobo eta faxistak plazaratu zituen irakasleari. Zuzenbideko fakultateko langile da berau eta azken egunotan protesta ugari egin dituzte irakasleak klaseak emateari behin betiko uz dezan. Ohar batean esan dutenez, ikasleek EHUren ekintzek hipokresia islatzen dutela adierazi dute eta ekintzok ikasleen presioaren ondorio direla baieztatu dute. Garraio publikoan orain arte ezarritako deskontuak alde batera utzi dituzte Espainiako gobernuak Hego Euskal Herrian. Azken 2 urteetan inflazioari aurre egiteko neurrietako bat da berau eta bonoak eta bidaietan deskontu zuzenak ezartzen ditu. Atzo Oskar Puente Espainiako garraio ministroa baliabide hau ezabatzearen aldeko agertu zen. Hala ere, oraindik ez da behin betiko erabakirik ezagutzera. Izpi lelopean badator aurtengo kilometroa jaia, igande honetan urriak 6 ospatuko da Azpeitian. Ikasberri ikastolaren aldeko eguna hitz egiteko gurean dugu Alaitz Epelde artezkaritzako kidea. Ongetorri Alaitz? Bai, kaixo. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri ere, dena prest duzue Gipuzkoako ikastolen jaiegun handirako, 58. edizio da aurtengoa. Gogotsu zaudete? Bai, oso gogotsu gaude, egile zan ikastolan ja nabaritzea, giro hori jende asko dabil ikastolan inguruen bueltaka, bolondrezak lanien nahi die, eta bai, oso gogotsu gaude egun handile iristeko, ze dana prest dakeu eta dana antolauta dakeu. Dena antolatuta duzuen, nolakoa izan da antolakuntza lana? Ba, bueno, oindala urtebete inguru hasi ginen lanien, oindala urtebete lekukuen jaso genuen, eta, bueno, bai nahi izen deula urtie izetie, pizket kilometruen urtie. Egunea behira bakarrik ez, urte guztien egin lana kilometro usain horrekin. Eta ekimen desberdinek antolatzen jardun geha, hilero, eta, bueno, egile esan da nahiko arine intzaigu alde hortatiken,
ez ditugulako ekimen arrakastatxuek bilau ez dara, baizik eta ekimen xumi hauek, baino era berien arrazku utziko benak. Bai ikastolako komunitatean eta bai ikastolatik kanpore bai. Eta gero, hasi ginen pixkenaka talde desberdinek osatzen, talde txikitatik hasita, pixket antolakuntzai beira, ikuskizuna, edo gastronomia, edo muntaia taldie, eta gehien bat udara ondoren ja talde horiek osatzen jungea, bolontrez gehiago sartzen talde horietan, ja egunea beira. Baina urti orokorrian oso ondo junda. Oso ongi baloratu duzue beraz urte osoko lana, gozatzeko aukera ere izan duzuen, naiz eta oraingoan jaialdia oraindik ez den jaso, esan bezala, 3 ardatzetan gainera antolatu duzue jaialdia, konta iguzu gehiago. Bueno, alde batetiken, lehenengo ideia zaparrada bat egin genuen, zer nahi genuen gure kilometro hauek zerren inguru nahi genuen antolau ez, eta ideia zaparrada hortatiken 3 ardatz nagusiek erten ziren. Batetiken euskeria, bestetik kulturartekotasun eta aniztasun eta azkenik herrigintza. Euskeria, arnazgune baten bizia azteitin, baino arriskueke badazkeu, eta zaitu inberdeu. Kulturartekotasun eta aniztasune, geure loguek ondo adierazten bezala, eguzkilo horiek, ostro guztiek desberdinek dauzke, gu bezala, gure pertsona guztiek desberdinek gea, baina era berien beharrezkuek. Eta horri ikutu nahi izan dugu eman, eta azkenik herrigintza ikastolie herritik sortutako zerbait dala herriko eragile desberdinekin lana izen nahi dugu. Lana iti nahi izan dugu urte guztien zier. Euskara, herrigintza eta kulturartekotasuna eta aniztasunean antolatu duzu beraz jai hau, egun handiari begira, zenbat gune izango ditu hortengo jaiak? 4 gunetan banadeu pixket herrien, lehenengo gunie plazan egongoa, herriko plazan bertan, biharrengo gunieia pixket Loiola aldeaka etorrita esklabatan izango deu, 3. gunie gure ikastolan eta 4. gunieia Loiolan bertan, Loiolako basilika aurre hortan. Baita ere esan berdegune askoko ibilbidie edo guniek aukerau ditugula eta era guztitako ekintzak antolau ditugula, egunien zier, bai gazte, bai heldu, danak ondo pasatzeko moruen. Bai, konta iguzu pixka bat gehiago, zer nolako ekintzak antolatu dituzuen berdegune hauetan? Beti bezala etorrikoie eragile desberdinen eskutiken etorrikoie puzgarriek, gero dauzkeu bertzuek, kontzertu desberdinek, Trinifox, Ro, Urtze bai, etorrikoa, Erromeie, Tapia eta Leturia, Imuntzo eta Beloki, ikastolan adibidez amaitzeko Janus Lesterren kontzertu bat eukiko deu, eta hortaz aparte, izpi-zizpi jolasak, kale animazioe, zirku tailerra, lanetik eukiko deu, egun guztien ziren. Denetarik, herritar guztientzat, dena aipatu dituzu voluntarioak, 1000 bat lagun inguru izango zarete voluntario lanetan, auzolanaren erakusle ez dala? Bai, hori da. Azera baten, beldur pixkat geukenun, iraila zieran ez zote ginen iritsiko, baina azkenien deialdi zabaldu genuen, eta bai gure komunitatien, ikastolako komunitatien, bai ikastolan elkarteko sarien, eta bai herrien bertan jaso den erantzune ikiragarri izen da, azkenien, jende ez ezateaino. Horrek esan nahi du laguntza handia izan duzuela den aurrera ateratzeko, egitarau aurkezteko eginiko prentxaurrekoan, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx pailazoak omenduko dituzuela jakinarazi zenuten, balorekin bat egiten dutelako, konta iguzu? Hori da, hain justu guk hasiera hartan definiutako 3 ardatzoiekin lan handi egin debe, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek urte askotan zier da erabat lotuta daude ardatzoiekin, orduan, behaiei omenaldi txiki bat nahi izen dio, ze garbi azaltze be ardatz hauen baloriek zein dien. Pailazoak ikusteko aukera izango dugu Azpeitian?
Zein? Pailazoak ikusteko aukera izango dugu Azpeitian. Bai, hemen izangoie, behaien omenaldi txiki hortan parte hartuko be, eta hasiera ekitaldilene gurekin izangoie, eta kalejira bat ingo deu behaiekin, ikastolatiken plaza. Giro ezin hobean ziurrazki, milaka eta milaka euskaltzale bilduko zarete aurten Azpeitian, zein izango da aurtengo edizioan herritarrei helarazi nahi diezuen mezua? Bueno, alde batetiken herritar danantzako festa bat egin deula, komunitate dana kontutan hartuta, gaztiek, helduek behar berezile dauzkebenak danantzako, euskeratik eta euskeraz, eta baita ere, errespetuz, eta batipat festa sano bat, ez dugu inongo eraso sexistek eta beste erasoik onartuko, eta, baita ere punto moriek jarri ditugu, batematek beharra izango balu bertaguteko, eta behar berezile dituzten aurrentzako ere bai, pase batzuk atea ditugu, momentu jakin baten bai, kolatan aurrea pasatzeko pase azkarrak, momentu baten agobiauta sentitze baldin maie, plazan eta ikastolan gune lasaiek eukikoitu baita ere, momentu baten lasaitu eta berriz festarekin batiteko. Pase horiek nola eskuratu daitezke? Zuekin zelan jarri daitezke herritarrak harremanetan? Tiketak erosteien, tiketeratan bertan hor eskurau laizke pase azkarrak eta lasaitzeko gelako pasiek ere bai. Ongi, eta lehen esan bezala, jaiak gune segurak bermatzeko protokola osatu duzu eta gainera puntu moreak ere egongo dira, gune guztietan egongo dira puntu more hauek? Egongoie herriko plazan, ikastolan eta loiolan. Kontu neuki esklabak hementxe ikastolan tegauta daudela, gertu daude, orduan ez da beharrezko ikusi esklabatan beste puntu more bat jartzia. Baina hala ere, lantalde guztiek eta voluntariotan arduradunek dienak ikastaro bat jaso zeben protokolo horren berri jakiteko. Hau da, momentu jakin baten, txosna lanin daun pertsona batena edo guneko zaintzaz arduratzean pertsona batena norbait gerturatze baldima, badakigu nola inberdeun aurrea. Iruietan ikusi dezakegun bezala, Eskapai Elektrotxarangako kidek sortu dute aurtengo kanta, eska erritmo duna bestia da, nolakoa izan da bestiaren eta bideokliparen sorkuntza? Askotan izan dugu ez, kilometroak 0 kilometroak izan diela, eta ikastolan bertan Elektrotxarangako kidiek dazkeu, bai ikasliek, bai irakasliek, orduan zuzenien behaiena junginen, nahi gustauko alitzaioken abesti hau iti, eta bai letrak eta bai musikie behauekin debe. Eta behin kantuez egin da zauenien, bideoklipe grabatzeko ere bai, hemen bertako herriko hainbat eragilekin, batekin eta bestikin itzen genuen, eta hemen herrien bertan daun dinamoen grabau alizen genuen bideoklipe. Abestiak dioen moduan, etorkizuneko kimuen buru, gure hizkuntzaren aberri da kilometroak, hau da euskara, erdigunean duen jaia, euskararekin loturik zer esango zenioke herritarrei? Lehen esan detan bezala, ez, Azpeitin arnazgune bat da, Azpeitin euskeraz bizigea, baino zaitu inberra dakeuz ikerketak hor daude, eta esate kanpotik eraso asko egala jasotzen, eta geure txikilen artien geruta gehiago diena, baita ataiene erderaz hitzeiten aitzeitugunak, eta eutzin berdi joula geuriei. Arnazgune horri eutzin berdi jo, ze inorrez da arriskutiken kanpo. Kilometroak nondik norakoak jasota, azkenik, bertaratu nahi duenari, nola garraio hori begira, zer gomendatzen diozue? Lehenengo gomendioe alduna behintzet garraio publikoa erabiltzeko, berta iristeko, eta bestela, ez dela arazoik egongo, askoiti aldetik datozten antzako, bai Munaten eta bai Txerloien aparkalekuek egokituko ditugu, eta hortiken autobusek ipinikoia Loiola aldea gerturatzeko jendie. Hor ja, lehenengo laugarrengo gunien sartuko litzezke, eta beste aldetik, Zestu aldetiken eta Tolosa aldetiken datorren jendientzako,
landetako poligono industrialin egokituko ditugu aparkalekuak, eta hortiken plaza inguratzeko ez dago bate arazoik. Beraz, mila aukera ditugu bertaratzeko, bai garraio publikoan, baita autoz ere, aguraldiare lagundu zuen. Aurtengo edizioko bideokliparekin agurtuko gara laitz. Esker mila eta ondo pasa igandean. Eskerrik asko zeuei, venga. Kontua. Bai. Maixuak jaian da poeta, eskainiak denei merezi duten arreta. Izpizu elkarrekin ikastola auzo ere, etorkizuneko kimuen buru. Gure hizkuntzaren alde, izpizu elkarrekin ikastola auzo ere, auzo lanarekin izango dugu. Gizartean zuta berri.
ezaugarrixek lagunduta, gaueko ezaugarrixek laguntzen da ben bezala. Zuten gauez normalean, musika zuzenean gauez entzuten dela.